Etorkinen inbasioa. Gaur, argi eta garbik lan zaila egin behar dute. Ixa espediente bat argitu. Jende askok uste du, etorkinak gu inbaditzera datozela. Ez dutela beste zereginik. Planetak suntsitzen dabiltzen estralurtarrek bezala. Eta noski, jendeak nahi duena sinisten du. Baina datuek ez dute gezurrek esaten. Gipuzkoako biztanleen artean kanpotik etorritakoak 7.2% bakarrik dira, eta horien artean daude europarrak eta iparamerikarrak. Beraz, errealistak izanez, 14 giputxiko atzerritar bakar batek lur hartzen du. Alegia, hemen ez dagoela inbasiorik. Ados, esango dute batzuek, hemen ez dago inbasiorik, baina etorkinek laguntza guztiak entzen dizkigute, baina hori, fikzioa da. Gertatzen denak ez du zerikusirik. Atzerritarrek osasun gastu osoaren 4.3% soilik eragiten dute. Espainian jaiotako pertsona batek, 364 € eta zentimo bat gastatzen du, etorkin batek aldiz, 63 € eta 70 zentimo. Hala ere, euskaldun askok uste du, etorkinak aprobetxatu egiten direla diru laguntzez. Ba ez, eta adibide honek dena esaten du. Diru sarrerak bermatzeko errentaren gastu osotik, 27% bakarrik da atzerritarrentzat. Eta ez diegu ezer oparitzen. Kontrakoa, diru gehiago aportatzen dute, gastatzen dutena baino. Beraz, utzi zientzia fikzioa zinemarako, egunerokoan, errealitateari erreparatu. Eta ez egin kasu itxurari, euskaldun izateko modu asko dago.